Kultura sistema iraunkorrez hitz egingo dugu gaur, eta horretarako Oñatiko Txantxiku ikastolara etorri gara. Bueno, eta zean garretakoak utzu, ba? Jo, ba, nik ekarriot, neak ikan gaztaia, ekarri horriakoa eskolatxoko gixakin. Nik atzo erosilako tortitas de maiz, betiko de toda la vidakoak. Eta ni hemen Oñatiko fruteixaten erosilako mandainia, justo baina oin sasoiku dela eta ondo etorren dela jatia. Jo, zazintxu, ez? Bai, gaina ez dut ezer, ez dut plastikorik eta erabiltzen eta mandainen azala persiklak eta botateot. Garazina bidea hona, baserriko bertako gaztaia, ez da kutsaketan da, ogisa bertako okinde egitean, ez da. Bai, zuri adibidez, plastikoa, ez da bako ekologikoa. Eta ero, nik adibidez, hau basura botako ero, baina da jendiak baita lurrea botaten dagoenez, horreko ez da peonik iten. Plastikoa. Eta hanen abe, plastiko izatiaz gain, gero gaieta horre nik ez dut uste osasuntxoak izango dianik, igual lonak egongo dira, baina... Industriatik, bai. Baina, bueno. Hobeto gongo zanik arte mazeben etxian inako pastelen bat edo bizkotxon bat. Eta taperra eta hola be. Taperrak plastiko honen biharrian beti hobeto dira. Zenbat zabor sortzen du Europar Batasuneko pertsona batek urtean? A. 200 kilo. B. 350 kilo. C. 440 kilo. Nik 400. Nik handixen izango. Nik B. Ni bebe izango nik. Bai. Zeba. Berrogei askoa. Bai. Ez da gileni. Ni 440. Nik erdiko mat, enban erdiko. Hori da nire, ja. Bai. Ni 440. Nien gutxi nien asko. Zati, Erdikoan. igual, segun herrialdea bai, baina plastikoak intagoela. Ja, askotan plastikoa eta beste edozer janari ondar edo kiluak asko handitu lehizke kantidadia. Ja, baina ezke 440 pasada bada. Gube. Guk ze. Guk ze hori da bai. Erantzun zuzena C da, 440 kilogramo zabor. Estra asko da, Ja. Jode. Baina tontamente, datorren, igual, inbigu edozein plato janaixa, da lehen bat ozeanak plastikoan eta hori jenbu hastian 4 egunetan, tontamentean hilabetian ja kriston kilopi jaso. Ja. Edo zein azurro, lo que sea, dana ondakina, orduan, ondakina asko sortzen du egunerokotasunean, orduan, Eta 440 kilo horietatik zenbat dira janari hondakinak? A. 250 kilo, B. 120 kilo, ala C. 180 kilo. Nik hemen be. Ni bebe. 180 ez, plastikoa haueako ze asko. Ja, horretan Baina plastikoak gutxi pixen da, bai. Bai, baina fili erabiltzen da. Ja. Ni bebe. Be. Erantzun zuzena C da, 180 kilo. Estela jode. Que pasada. Pentsenen gutxi izango zen. Ja. Ja. Europar Batasuneko pertsona bakoitzak 180 kilo janari galtzen ditu alferrik urtean batez beste. Joder, pila, ala. Ja, zatzen. Alda, aprobetxo beste Hori da. Ja. sosetako eta... Zaurran dakula bestiari aldunean emon, ugazta iki alperriko. Ja, ez da oso... Ze pentsai osatze botaten laugako gure sistema eta movimentu hau hobeketako? Erabiltzen duen plastikoa, erabiltzen duenetan bintzet birziklaketia eta kontenedore horira botatia eta, ez erabiltzeko bai, alba supermerkatutan ja plastiko bari datozen elikagaia gero hartzia, alkoholia lehen gau.
errekreora eta bestela kalian plastikoan ekarri barik frutia eta holako gauzak taper baten o telasko poltsatan gero etxian garbitu eta berriz hurrengo egunean erabiltzeko horrek denbora gehiago irauten dago eta... Hirugarrena izango zen bertako produktuak erostia, zapatutan azokan egoten dagoen berdurak, frutak eta bertako hartzainan gaztaia erostia adibidez. Eta, atzenik supermerkautan erosi beharrian janari prozesatu hori denbora liuria pasaileko mamakin etxian edo ikia bizkotxo bat, ola pasteixan bat ikarteko martakoako. Nik uste gizartia badabila konturaketan ze ondorixo larri ekar ditzaken olako gauzak egitea, baina igual enpresa handuxek egiten daue dana plastikoak enbasa egiten eta paketetan eta publizitatea egiten daue oso divertigarria, baina ez dago erakusten ze ondorixoakon. Gisa zuk osasuntxu jaten bozu edo elikadura bariagoa edo baldin bakotzu dietan zuk gorputzak biharrezko dakona hartzen duzu eta erori erabiliken duzu, baina ez bozu oso osasuntxu jaten, igual kontzerroak edo igual larrei dira, eta orduan gero gizentasuna eta gaixotasunak diabetesa eta gaina gaztietan bastante ugari dau diabetesa eta holako gaixotasunak ekiditeko komeni da ondo osasuntxu jatia. Hori azkenean guk asko jaten du goxokixak eta gaina gero eta gehiago astian zehar, asteburutan, eta horrek oine igual ez da ondorixorik eukiko, baina hemendik urte batzutara igual azukar larreiatik hori makinek esan dagoena gaixotasunak eukigeke edo arrisku hori daku behintzat. Atzenean planetiak gaizki itemu gauzak, ez igual pertsonean osasuna moan oso epe laurra, baina planetiak epe luzera ondorixoa ekarriko hauelako eta ordean importantea planeteatzako kaldagarriak ez dian produktuak produktu horrekin bizitia ero bizitzen zaiaketia. Eta igual, esan biharrian zer jaten dundan importante igual da jaten duna zela enbasauta edo zela ekarten duen, zatik zu bertako aldin bada, hemen azokan erosiko zu eta ja bertan dator ez dakot garraioan ez da kutsaketan eta plastikoa gutxi, baina berriz enbasautako ekarten bozu, igual dator beste herrialde batetik eta plastikoa gero basura doia eta azkenian ziklo bat sortzen da. Plastikoa ez da gain guk asko erosten du kanpoko gauzak, eta kanpoko gauzak erosten du garraio asko gura da, kamioi asko, eta horrek kutsatu egiten dauz, CO2 dako, eta hori besta hiriantzat eta ingurumenan dako ez da ona. Hori da baita aipatu du ekologikoak, janari ekologikoa, ose merienda ekologikoa duen ekarri, lehen komentatu du mura plastikoan ekarri beharrian ekartea tuper edo papelezko poltsa maten. Eta aukerako ikusi baita guk ikasliok irakustia gaztia behirize igual, irakasleen bat fanezkero igual esango hau autoridade bat da eta beti berdina esaten du, baina gu ejemplo moduan baldin bagauz eurantzako igual esango igual honek iken guk ininguz ona da eta gure inguruko jendia, orduan lagun moduan, ejemplo moduan hobeto bentsauxako. Nik uste dut, gaztiak hartu diako gela batez gu garelako urrengo generazioa eta planetiak ondoizu txarrak erakusten guk bizibiakulako. Ja 50 urtetik gora pertsonak ez daue biziko planeta honen ondorizu txarrik, orduan esan hola izan biako, baina libertate gaixokin aldaue jokatu, baina gu seguramente bizi inbiaku. Eta horretaz aparte nik uste dut erakutsi biako zala alde txarra ez, jendia kontuarazteko ze gauze txar dagoen eta herritarrak eraki biako behila ez beti politikoa baino.